Bueno, gaur, zuaitz eguna, espatzera etorri gara, beraz, zuaitza landatzen. Zuaitz eguna, sortu zen bere gunean, bere gutxiago, eta nolabait, ohartarazteko, zuaitzak zer nolako importantzia duten gure bizitzan. Importantzia asko dute, bai guregan, bai animaliengan, munduan, klima aldaketan. Klima egiten dute, temperatura pixkak bajatu eta hezetasuna handitu. Beraz, klima aldaketaren aurkako jarduerarik onenetarikoa izaten da beti zuaitzak edo landareak landatzea. Bai? Guk ere orduan aldaketa klimatikoaren aurka gaur ingo dugu pitxin bat, norako ekintza txiki bat. Lizarrarekin hasiko gara. Bai, Lizarra da Euskal Herriko zuaitz oso Euskal Herri guztian zabalduta dago. Ez dut begirune handiko zuaitza da. Euskal Herriko baserri askotan bere adarrak jartzen dira atean, nolabait babesle gisa. Eta hori, Jakobari Errekondori bentzat entzun da, Izarra izenatikan datorla. Oso altu edenez, Izarra jotzen ditulako. Hau da, Turkia. Turkia ere bai nahiko edatua dago Euskal Herri guztian, zuaitzetako normalena. Horren lekuko dira, gaur egun ditugun toponimeletik abizenak, Turkiari lotutak zeintzuk daitezke. Turko. Ze abizenak ezagutzen dituzue? Urkullu. Urkiola. Urkullu. Turkia. Eta Lizarra lehenean ere bai, Lizarra guzti pila badaude. Ostoak eta erabiltzen dira medikuntzan, diuretikoa omen dira. Egurra oso gorro da eta irakazkaitza, orduan. Kanoak eta teila ezaldurak egiteko erabiltzen den egurra. Eta azkenik orozkia dugu, bai? Axeleka la maceta. Zize polita, hau ezagutzen dugu danok, ez? Bai. Ez duzu ikusten, ez? Bai, hori pintzatzen du. Bai, eta noiz jarri izaten da, erabilia izan da. Honetan. Orduan, gaur egun orozkia dago, bezpunta. Ezin da moztu, ezin da zitzaio zer egin, bai? Zain behar da. Veneno. Euskeraz. Egu osoan, ostoak dituenez, eta janaria edo baiak edo jantzeko frutua dituenez, txorien, adibidez, edo beste animalien babeslekua izaten da. Horregatik dago hain garrantzitsua hauek babestea. Danok atzera pixka! Dale con más vida, tú. Mira, yo la paro. El chino es Com Estela i no ven. ¿No has pensado? ¿Ya voy? Madre mía, qué brutos.
Etorriko zerate gero bizitatzera, hemendik urte batzuetara, zuen zuaitza. Bai, zeman ere tio honen prezioa. Abia hemen, bale? Gabezia hemen. Makia busko behar du igual, baina. A ver, Es que oye, Txoine. Pelos. Sola ondo. Oso ondo? Y Txoine, baina, que bonito. Ze sentitzen da? Babestutako zuaitz bat landatu duzu eta ze sentitzen da? Bosa. Bosa. Etorriko zera eta bizitatzera? Bai, hombre, no. Azte bururen baten etorri beharko gera. Alguna, turia. Es que árbol super gutxi daude, ja. Zera etorriko zerate? Bai. Zeizen jarri diozue zuaitzari? Olivarito Junior. Ze moduzko esperientzia izan da zuaitz bat landatzea? Asko kostatu zaizue? Ba, pizka bai. Zer izan da zaiena ba? Zuloa egitea. Zer zegoen lurra gogorra? Eta herria. Eta badakazue bizitatzera etortzeko asmoa? Bai. Urrengo urtean eta bi urte bat. La cámara, ¿no? Ze moduzko esperientzia izan da zuaitza landatzea? Ona. Ondo, kosta zaizue? Aitana, Marina, ¿quieres una?